Bueno, iruditzen zaigu ikastola bakoitza badaukala testuinguru bat, eta testuinguru hori ateak leihoak zabaldu behar dizkiogula ikastolan ere, hori delako gero gure bitartekorik handiena, ikasleetara iristeko, komunitatearen inplikazioa bultzatzeko, eta zentzu horretan, gure kasuan, Urmaelaren bueltako proiektu honek aukera handia ematen digu tokiko biodibertsitatea ezagutzeko, eta biodibertsitate hori ezagutzarekin batera, gehiago apreziatzen saiatzeko, gehiago maitatzen ikasteko eta ingurumenarekiko jarrera batzuk aldatzeko ere. Bai, eta gure testuingurua ere berezia da eremuarengatik, eta gure ikastola ere herrian presentzia handia du ikastolak, eta orduan ikusten dugu garrantzitsua dela hori txertatzea eta pixkat herrian lau haizetara, herrietan gure eremuan lau haizetara zabaltzera. Gainera, Urmaela ikastolan dago, baina sarrera edo irekia du. Edo zein herritar hurbildu daiteke hura bisitatzera.